11:13 Faktorian gaude Euskadi Irratian, aspaldiko lagun bat agurtu behar dugu. Amaia Zubiria, guapa, egunon. Bueno, guapísimos. Zer zaude, Amaia? Ongi. Ni ere korrik eta institutu etorri naiz, galdu egin naiz hor tuneletan da. Bai. Zenba bide dago honea etortzeko. Bai. Ospitala dana gurutzatu ditut honea etortzeko sekulan. Zenba karretera, zenbat errepide gora eta bera, zenba saiez bide dauden. Naiz ausartu, berrian sartzez, esan dut, berriz zeatuko naiz, bai. Bueno, goizean iragarri dugu, etorriko zarela Amaia, eta errezital txiki bat emango diguzula. Eta nik esan dut, hitz egin behar dugu Amaia Zubiriak izan dituen bikotei buruz. Bikote musikalei buruz, akina. Vale. De repente, no. Estela ez genuke bukatu nahiko. Ez genuke bukatuko. Bikote musikalak aipatzen hasita, segurazki jende guztiari etorriko zaio, izen bat berela, Txomin Artola, normala den bezala, ez da? Baina ez da zure bikote musikal bakarra izan, Pascal Gainerekin ibili zinen, denbora askoan, ez da? Pascal Gainerekin Nabil, oraindik. Nabil, bai. 25 urte eta gero, oraindik gabiltza. Bilok, bai. Soportatzen gea. Ez, maitegi asko, bai. Eta gaur ekarri diguzu beste bikotekide musikal bat. Bai, berarekin aspaldi isko Nabil, baina, bera nola oso humila da, ez du, bakizu, eskailera hori pasatu nahi, eta, hemen gabiltza, ez, bikoteak orain edortakin egiten ditut. Edorta murua Zubiriarekin, Edorta, egunon. Egunon. Zuzara Amaiaren semea. Bai. Oraindik bai. Nire seme bakarrak. Oraindik ez gara dibortziatu. Ja. Ama semeak elgarrekin. Ama semeen dibortzioak ere posible dira, ezta? Bai. Jarrezkoak agian. Noiztik ama semeak elkarrekin, umetatik igual, ezta? Etxeko sukaldean hariko zineten akaso kantuan, edo? Bueno, nek ez dakit, beak jakingo du hoi noiz bai, seguru baietz. Hombre, doinua beti gelditzen zaizu, ez? Ni oroitzen naiz adibidez, Aizea taldearen kontzertuatara joaten ginela, eta hori bada nire bizitzako oroitzapen handia da, bai, eta hori izaten zen, pentsatu, duela kasi 40 urte. Eta kogoan dauzkazu amak kantatzen zizkizuna bestiak eta? Bai, noski, claro, bai. Esate baterako? Zego goratzen duzu? Bueno, ni oroitzen naiz, kantatzen zituela, ez dakit oroitzen zareten, Aizea diskoko kanta triste horiek brodatzen ari nintzen, eta... Ura zen, azalean gitarra bat zeukan zera disko ura zen Aizearena? Bai, arrautza prejituana esaten ziotena, ez? Guzki bat, xori batzuk, kabletan, da, bai, hori zen Aizeako lehendabiziko... Eta nik bat oroitzapen hori, txikitan Amaia kantatzen hasten zela olako kanta horiek azkenean... espata bihotzean sartzen zuela, eta azten nitzela negarrez, eta esaten zuen, nahi duzu isiltzea edo, segi. Osa, masokismoana txikitati datorkio. Bueno, alare, errex jartzen zaretea doz, estilo eta gustu antzeko dituzu, edo gaur egun kantatzeko elkarrekin? Bueno, nik esango dut, beak, ni baino asko kultura handia eta zabalagoa daukala, beste garai batian hasia da, eta horre bentaja batzuk ere baditu, danak estia zeak akatsak. Berak izugarrizko kultura dauka, frantseseko kantarien gandi, katalanak, euskaldunak nola ez. Eta hori dana batzen du, eta bera badu bere repertorioa izugarria. Orduan, bera berdintzaio, nik esaten dio. Eta hauek egingo ditugu, berak hor dauzka eta egiten ditugu. Osea, beretzat ez da. Niretzat problema izango litzateke bere kantu batzuk kantatzea ezingo nituzke. Kantatu. Beraz zureak kantatzen ditu semeak. Bai, nik proposatzen dizkio danak. Bai. Bueno, zuk Edorta badukazu bestela zure bide musikal propio ere, Guajiroak taldean zabiltza. Oso xumea, baina bai, zerbait, bai. Imanol Koberleieketan irabazi zenuten entzulek emandako saria, ez da? Bai, pizka sorpresa izan zen, baina bai... Oso gauza polita izan zen, gu presentatu ginen pizka bat kasualidadez, genuen bideo bat grabatuta lehenagotikan, lehiaketa izan baino lehen egina geneukan, eta bigorriko dugu, bidaliko dugu, eta berze pasatzen dut, eta ematen du jendeari gustatu zitzaion. Zurekin behin betiko zezkontzen naizen arte. Hasieran bat ginen ta denborarik anetzen, gainoa gure gainetik bezala bizi ginen. Gainoa gure gainetik bezala bizi ginen. Maite ninduzu
dudulako, horenago bakarrik, zerbait eman nahi zenidan, ta utzi nauzu utxik. Zerbait eman nahi zenidan, ta utzi nauzu utxik. Bueno, bau, Edortaren ibilbide propioa, ibilbide musikal propioa, esan dugu Guajiroak taldearekin egiten duena. Baina gaur, Edorta etorri da bere Amaia Zubiriarekin, eta elkarrekin emango digute errezital txiki bat. Agian. Bai, jarri zutik, arrimatu gure oholtzara, Euskal Herratiko Estudio Nagusian jarri dugu oholtza txiki bat, edo handia, segun hori ikusi nahi den. Eta mikrofonak eta... gitarrare joko digu. Hori da, Edortak hartuko du gitarra, eta Amaiak kantatuko du. Bai, Jakintza zuela, nik kantu hau Imanolekin nik egiten izkiola bikote hori. Begira. Zama toroitzapen, Terrible, Bueno, azteko zeskeniko diguzue, amodioa eskeniko diguzue? Ez, igual, bilintxen izazku pira edo loriak udan intza bezala, bai? Zoragarria. Amaia Zubiria eta Edorta Murua Zubiria zuzenean gaur hemen, Euskal Irratiko Faktoria. Hainbeste nahi diotanik ez da munduan beste bat. Inoiz edo behin pasatzen badet ikusi gabe haste bat. Biloz guztira banatutzen zat halako gauza triste bat. Eskatxa gazte paregabia, pirileko arrosa, izarra bezin dizdizarila, txorila bezin airosa. Oraintxen baino gusto gehiago, nik ezin ezake goza, zorionian ikusten zaitut, nere bilotzak hau poza. Arpegi fina gorputza berriz, ez dago zer esanika. Izketan ere grazi ederra, ez dezu txarrika. Mundu guzia miratutzera, zu bezelako lamikan. Agian izan liteke baina, ez desinisten dalikan. Betiko pentsamentua, nere konsolagarria. Zugabetanik ezin bizi naiz, esaten dizutegia. Zu bazinake arebola eta ni banitzake txoria. Ni zuzinake arbol hartan txen, egingo nuke kabila. Zer horrek ere ongi dakizu, aspaldi hontan adola. Zuregatik kanpenak sufritzen, baina nordia hau nola. Alaxen ere nigana ezin, bigundu zaitut diola. Ni zuretzako argi zaila naiz, zuneretzako marmola.
Zuzeralako medio baldin, joaten banaiz lurra azpira. Gero damu eta malkuak alferrik izango dira. Behin joan ezkero hoien biritutez berri zenik gira. Hori gertatu baino lehenago izazun izazkupira. Behin joan ezkero hoien biritutez berri zenik gira. Hori gertatu baino lehenago izazun izazkupira. Zoragarri Amaia Zubiria eta Edorta Murua, zatozte berriz ere maira, eta segiko dugu hizketan, hemen ari zaizkigu gaur zuzeneko emanaldia eskaintzen, eta bilintzen bertso ederroiek entatu izkigute. Ez dakit, Euskal Kantagintzaren historia egiterakoan Amaia, maitasun kanten ranking egiterakoan, ez dakit nabiziko tokien egongo den, baina oso goian behintzat, bai, bilintzen letra, zoragarria da. Bai. Zoragarria da, urtea pasatzen dira, baina... Ez aspertzen, beti berregiten dugun kantuak, dia. Ez eta gizajoak kalabaza jasotzen zituen itxusia zelako benetan, baina bere poesiak zoragarria dira. Zan behar da, bere maztea oso polita zela, Hala ere, izan zuela, bere... bere okotxa kendua, eta, en fin, bazituen baiakatxak baino, bueno, poeta ederra zan, nola baite konkistatu zuen bere emaztea ere. Nola baite. Amak semeari zer erakutsi eta semeak amari zer erakutsi dio. Frantsesak badute esaldi bat esaten dutena izan zein pa izapran. Ez da erakusten, ikasten da, hala ez. Eta nik hortan sinisten dut asko. Berak gauza asko dakizki, baina ez precisoki nik erakutsi izkio dalako. Baina beak ikusteko eta jasotzeko kapazitatea handia du, eta lehen esan dudan gizan, bere meritua da. Nire kasuan, jende asko hitz egitean da esaten du, zu, Amaia Zubirian sebea izan da ikasiko zenun kantuan edo, ez dakit, bada, alako, etortzen da, geneetan edo alako zerbait, eta nik hori ez dut hain argi, baino niretzat Amaiaren irakaskuntza edo irakuspena hori gehiago dira jarrerari buruz, bai bizitzan generalean eta bai orokorrean, eta bai eszenario batean edo egiten diren gauzai buruz, hortan nik asko ikasi du, gainera berez oso lotxatia naiz eta oso ez zait gustatzen jende aurrean da ibiltzea ez zait gehiegi oso bera gustatzen, eta berari esker ikasi dut zer egin daiteken holtza batean eta nola gauza horiek aurrera eraman, eta jendearekin komunikatzeko bide hori ematea, nik uste hori izan dela bere atzean egonda ikusi dut nola jendearekin zeharremana duen eta hori niretzat izan da oso aberasgarria. Beraiek ez dakitena, nik esplikatu dio, baina ez da sinisten duten, ni beraie baino askozaz lotxati hauan nintzela. Eta nik ikasi dituten gauzak, nik ikasi ditut nire lotxa eta eragospen hori salbatzeko. Eta beraz, berako ikusi balima dute, ikasi dut noiz bait nik ere. Bueno, emanaldiak eta pentsatzen dut nahi baino gutxiago eztan, nola dago panorama? Segun eta ze mailatan, ez da, bolondresak barra, ez da. Kobratu gabeko emanaldiak alegia. Oiek, maiz eskatzen dizkibute, eta gu pres gaude aldugunean egiteko. Ezin dugu beti, nik ja adina aurrea, lanak ere egin behar izaten ditut, eta horrek ez dit denbora asko usten, eta indarrak usten zaituztezu. Eta, baina bestelakoak, aurten esango dizut bat eukidegula. Bat. Azken adibidez, Elizondon izan zenuten Euskarazko edabideen aldeko kontzertu apirilaren 13. Bai, horre edortakin baita ere, bai. Gainera esan behar dut, bolondresak ia beti edortakin direla. Zerekatea kontu gorti. Merkea naiz, nun bait. Pensatu zuen grabazioaren bat egitea, diskoren bat akaso, ez dakit, zerbait. Hori badakizu ez dago gure eskutan, eta nik
nire lanaren alde egia esan ez dutela olako merchandise handirik egin, ez dakit egiten, eta askotan hori aurpegiratzen diatenean, aurpegiratzen diate, gainera lagunek ere, eta ezkizu oso alperra izan zea gauza egitarako, ez duzu zure merkantzia saltzen ikasi, eta hori. Agian zure izara lotxati horregatik? Edo agian moral bat izango da, nire barruan dagoena, horren kontra zerbait daukadalako. Nik gauza bat egin nahi dudanean jartzen ditut izugarrizko indarrek eta oso tematxua naiz. Eta hori egin ez bali madet, azkenian pentsatu behar dut zeo zergaitik ez dudala egin. Ez bakarrik eskasian gaitik, nire almenen eskasian gaitik. Ez naiz bestia baino askoze eskasaua, nik ikusten ditu batzu lelo hauak eta azkar hauak asko, baina nik uste hor ideologi kontu badela. Eta uste dute gainera ez ditutela gehiegi maitatzen nire kolegak eman dezagun egiten dituzten demartxak eta pausoak. Gauza askotan. Bestetan inbidia ematen diate. Bai, emaitzetan inbidia ematen diate, baina emandako pausotan ez ditut hain ondo ikusten gauzaiek. Orduan, nik badut horrekin gauza moral bat, edo etika bat, de pasatu edo zapaldu nahi ez dudana. Bueno, 11:00 berria ditugu, esango diegu Edortari eta Amaiari berriz ere goltzara igotzeko. Noski. Igoko zaizkigu goltzara eta bitartean hitz egingo dugu trafikoa kudeatzeko zentruarekin. Ea Esterrek zer duen esateko ordonetan, Ester, konta iguzu ze berri. Momentu honetan, Manu, aipatu ez dugula ezer aipatzekorik, segurtasun saietik eta Nafarroko gobernutik adierazi digutenez, honetan ez dago zirkulazioa eragozten duen inolako arazorik. Bueno, borrela hobeto, errepiketan ez dago arazorik goizeko 11:00 direnean. Amaia eta Edorta, berriz ere prest kanturako, Edorta kitarran lagunduela, Amaia kantuan, biak dira, kantariak, bigarren pieza bat eskainiko digute, lehen bilintzen berso ezagunak izan dira, oraindik ere hainbeste urte pasandoren unkitzen gaituzten bersoak. Orain Amaia, ze izango da? Bai, amodioa zoin den zoroa. Azken bestetan egin nituen izarraren ezagutza denen artetik ageri ziren haren begi uredin beltzak irrik polit bat egin zerauta piztu zuztan esperantza geroztik ere mintzatu ginen eia maite ninduenez are birritan bai ezerranek pentsa kontentu nintzanez nuen uste haren agintza betea zela gezurrez orain bihotza urtua dauka urean gatza bezala
izarronaren argien orain, izigarriko itzala, itzal batek hartu dauteta, nola naiteke kontsola, izarronaren argien orain, izigarriko itzala, itzar batek hartu dauteta, nola naiteke kontsola. Bueno, berriz ere zoragarri, blues ikututa guzti. Amaia Zubiria eta Edorta Mura Zubiria eskerrik asko gure gara etortzeagatik. Badaukazu beste emanaldiren bat hitzartuta edo... Askalo, baino entik ez dakigu. Abisatuko diguzu, Guk horren berri entzulei emateko. Amaia eta Edorta muxo ondi bat bio, eskerrik asko etortzeagatik eta beste bat arte.